Epa lagunok ongi etorri txapelen kanalera, ongi etorri Hearthstone. Honetan. ¡Arrima una silla a la chimenea! ¡Jaina! ¡Contra Rexxar! ¡Que comience la caza! Tú lo has querido. Itxarotea zure eskuko kartak nahi duzunak izateko bat. Hori kompetitiboan loko irudituko litzaidake. Oso loko. Partida azkar bat iruditutz. Baina, bakoitzak ¡Tu oponente se ha ido! ¡Jaina! ¡Contra Rexxar! ¡Que comience la caza! Tú lo has querido.
Estos dientes tan grandes. ¡Listo! Bien jugado. Son para comerte mejor. Bien jugado. Esta vez ganas. ¡Jaina! ¡Contra Valira! Vigila tu espalda. Tú lo has querido. Infinitas posibilidades. Elegir rápido. Elegir rápido. ¡Tu oponente se ha ido!
Bigatik bizi bat, provokazioa, eta inbokatzen duzunain puntu Bigatik bizi bat, bizitza lapurtzen du. Baldadinen txako laugatik lauro bat, hiltzen denean berriro bizi... Bueno, dagoi bolak topatzen duzu eta berriro berbizten duzu eta bizitza lapurtzen du. Poco común. Duraren txako laugatik bizi bat, edo gehiago baituzu eskuan, bi antarbol, bi batzen duzu. Poco común. Seigatik, hiru bat, provokazioa, piztu egiten da, eta hiltzen denean hiru puntu bizitza zure berri. Seigatik, lau bost bat, enbestir eta bi aldiz eraso dezake beste esbirro bati zutitzen ez bat. Edo agian zutitzen du eta beste esbirro bat. Baldadinen txako boskatik, lau sei bat, eta lau bizitza puntu errepikatzen dut. Eiztairearen txako, hiru batik, hiru bat, soria, bukatzen duzunean dragoi bat. Poco común. Eiztairearen txako, hiru batik, lau bat, bestir, eta esbirro bat bukatzen duzu zure esku. Poco común. Ikerlairen txako, hiru batik, bi bost bat, pirata bat inbokatzen duzunean, etxaia den bati, bi puntu min. Galgatik, bi bat, esbirro bat puntu bat min eta enbesti. Bastiaren txako, begatik, hiru bat, hiltzen denean magia lapurtzen duz. Poco común. Bigatik, hiru bi bat, inbokatzen duzunean hiru puntu eraso eta ezin dizuzu zuntzitu. Isiltasuna duen txai bati. Épica. Eiztairen txako amargatik, lau kuñak eta hiru bost inbokatzen dituzu eta etxaiai eraso egiten diet. ¡Wow! ¡Legendaria! Legendaria. Hirugatik, lau bat, enbestir, eta hiltzen denean, zizor supremoa zure eskuan. Itxaro. Zupin. Bigatik, hiru bat, hirugatik, aizti-gaiztoaren txat, jauru bat Xamaren txatik, 0 batik,
Poco común. Gaztian gatik, hiru kristal gutxiago